Alaingoiko etxea deitzen naiz, 32 urte ditut, Algortan bizi naiz eta skater profesionala naiz. Skate munduan ez du aurkezpenik behar, sobera ezaguna da Alaingoiko etxea. Euskal Herriko eta estatuko patinatzaile onenetarikoa da, eta Europa mailan skaterren izen handien artean dago. 9 urte zituela hasi zen patinatzen Santxeski baten gainean. Geroztik makina bat taula eta gurpil erre ditu. 23 urte daramatza patinatzen eta ibilbide horretan, noizbait, skatea jolas izatetik ogibide izatera pasa zen. Laizter hasi nintzen txapelketetan eta exhibizioak egiten eta hori, eta diru pizka bat irabazten, eta ez nintzen konturatu, eta orain arte. Euskal Herriko skater profesional bakanetarikoa da, eta ziur dio Euskal Herrian skatea osasuntsu dagoela, eta kirola hau egitetik bizi daitekela. Bai, mugitzen bazara, eta esponsorrak hartzen dituzu, eta haie dirua ematen dizute munduan ibiltzeko eta txapelketetan egoteko eta hori, eta bizian leke, baina erraza ez da. Afizioa asko eduki behar duzu, eta azkenean lortzen duzu, ez da. Egunero patinatzen du, gaur Gure Txoko izeneko indoor edo pista estali honetan, egun euritsuetan patinatzeko aproposa. Surfa bezalaxe skatea ere kirol ikusgarria denez, profesionalek ordu asko ematen dituzte argazki eta bideo erreportajeak egiten. Gure lana da bideoak egitea. Tour egiten ditugu mundu osoan, eta hori filmatzen dugu eta gure bideoak egiten ditugu, gero interneten sartzeko edo saltzeko dendan, gero txapelketak dira, eta azkenean bideoak garrantzitsuena da. Alainek parte hartu duen azken txapelketa etxean bertan izan da. Azkenengo txapelketan egon naiz Durangon, txotx deiturikoa, eta bigarren postu hartu nuen, eta oso ondo izan zen. Europatik etorri ziren asko, Alemaniatik edo Inglaterratik, eta estatuko eskater asko etorri dira, eta ia hoberenak. Skatea bere ogibidea da, baina jolas bat besterik etzenean bezala gozatu egiten du taula gainean. Santxeskian zebilenean, ez zuen pentsatu ere egingo honaino helduko zenik. Ez nuen sinetsiko, baina, oin errealitate bat da eta gozatzen ari naiz.